Epa, lagunok hemen gaude Hearts of Iron lau gehiagorekin. Eta hemen ikusi genuen Amsterdam bere ganatzen, iaia. Ea lortzen dugun, ja, Holanda erditik kentzen. Lehenik eta behin azaldu beharko nuke. Hauekin gudan nago, Zutza es blanco. A ver, deklaratu aldiet guda, baina naizlar. Zutza es el blanco del objetivo de guerra de extranjeros. Pequeña unidad dauka bere babesean. Nik ez dago sartuta horrein, vale, ez diete deklaratu horrein guda. Vale, bigarren aurreko saioa, ez dago legota eser, vale? Daukate gordeta, saio honen baino lehena ziurazki bizkatzu bat jarriko dizuet. Usteko bizkat Holanda nora bertan bere egin zuen, bizkenaka, baina ez dut uste askoz gehiagorik bez, erakutsiko dudanik. Vale. Zeren eta, bueno, berez ez dagoelako flota hau, itxasuntzi. Eneukan flota bat hortik galduta, ez dakit hori dena beste bat. Txakurra agurtzen zaiz dizue, espaldiko partez gainera. Poloniarekin hipertxa, oza, Erlusia eta Polonia, bueno, holan amaitu genuen. Baina, bueno, ea... Hori ditugu hemen Belgika, urrengo urratxak dira Belgika eta hau, eta Suitza bere ganatzea. Baina gainik pasako da, Hortxe. Disponible Suiza, hasta 25 de mayo. Pero marzo, abril, mayo, vale, pilla. Vale, ondo. Gauza da, Belgika eta Suitza bere ganatzea, margino gero flankeatu ahal izateko. Baina hori komplikatu izan daiteke. Ea Holanda behingo esposten den. Daukat flota. Nago flota bat. Vale. Dituta hau, ditut beste hogei. Vale. Zerango investigazioetan. Vale. Portu bat egite eta konpontzen, ondo. Inberko ditu fabrika gehiago, hori bai. Barrualdetik, Holan, printzipioz, badestuta gauz. Holan. Gero hau. Dana, gutxi gora bera, falta zego behar dugu kautxoa eta guztia, baina, bueno. Eta dekogu Jugoslavia bere ganatu genuen baita ere. Dekogu beste armagatxo hau. Direra hemengo zonalde guztienetako tropak utzi dizkigutela. Eta hemen batu ditut, eta gero ikusiko egiten dudan aiegaz. Laguntza potentea baita. Hemen erraz ditzen daude estatu batuetako tropak baita daude. Ez besterik da. Hona fabrika alde biletan alde. Antxotx. Nire bazten dago. Nipa. Hostia puta. Infanteriatxo batzuk. Armada, Grekoak, esan daitezke. Bai, grekoak. Ez dakidana da
gurekin, osea, egeko indarlan hor dauden. Tele gofrantxarekin hor, jota juego. Vale, lortu dugu Holanda. Países Bajos egin. Vale, orain bukatuko dugu ja, lurralde hauek bereganatzen. Listo. Holan bukatuko dugu bereganatzen Holanda. Eta listo, dugu fabrika gehiago. Jarriko ditugula. Zenbat gehiago? 6 gehiago. Berra dingo ditugu kasa normalak. Osea, ez direnak itxasontzetan sartzeko. Modelo estratégico. Apoyo aéreo cercano. Berdina, gaso gehiago. Goko dugu. Bai, eta jarriko dugu. Onari jarriko diogu. Bai, eta gara dugu 6 portu gehiago. Portu gehiago dira zero nagal hogei eta beste erremen hortz bat hemen hemen estoy en una adibidez. Vale. Igual, egingo dugu baitare eta armada hau hemen switchako mugetan sartu laguntzera. Adibidez. Daiteke. Vale. Ondo. Holanda bere ganatuta. Ja, oficial hau libre. Belgika. Eskatuko ditan eta segurena iran hartza. Nahi ditu gota markoko honek. Gota bi, igual. Final badut. Una asignación de divisiones. Vale, hori da. Orduan hemen dago Lode bi hauek Divisiones asignadas están al grupo de mando, no sé. Vale, vale, que zer egin duen. Vale, listo. Gromer jarriko diogu hemen, eta listo. Vale, listo, batu ditu. Hemengo tropak batu ditu honetara. Vale, listo. Vale, ondo. Orduan, hemen ditugu 56 eta switchara gura deklaratuko diogu, bere ganatu eta bidali.
Vale. Eta orain, hartuko dugu hau, dela hau, eta bere planak egingo ditugu. Hasiko gara ja, planak egiten. Eta gudan gaude. Nola Helenika, oza, Grezia, guko, Japon, gudun guzti hauek. Hauen kontu. Bale, frantxasian mugitzen, tropak suitzera. Konik hasiko naiz. Bale, hegazkinak hor daude, baina bada espada. Nagatoko ditut eta esatuko ditugu Epo. Gauen sos. Amar. Gauen sos. Hortxe. Ongi. Bale, eta behar ditugu petrolio eta kautxo. Hau da, petrolio esan daiteke hau. Hau zer da? Petrolio behar dugu 18, osea 100 praktikoki. Hortxe. Mandar eta kautxoa behar dugu 25. Kautxorako berena da gukiten baditugu 8. Gutxinez 8 gehiago izango ditugu. Vale. La calle de Hong Kong. Hong Kong josi da, osea, hostia! Japonia potente dabil, Tanen sartuko da, hemen Flag Britanikoaren kontra, ondo. Presioa sartzen. Belgika joan algara be pentsatzen bere ganatxari buruz, nahiko tropa ditu gainera. Bai, gaude ja justifikazio egiten. Noiz egin alde izango dugu de guerra de extranjeros. Hor gaude, horrekin. Vale. Vale, ondo da gauza, ondo da, beti zuzpetako guanen. Polokoen kontra. Vale, Italia hor da, Skat Kilikolo. Behar ditugu enfoque nacional terminado, alrededor de Marginó. Para conquistar, está terminada, vale. Tengo una operación Wensburg. Requiere Danzig o guerra. Tiempo de... Ganas conquista, enfoque objetivo de la guerra contra Dinamarca. Ganas conquista, enfoque contra Noruega. Hori momentu zezer. Zeti interesatzen. Bale, joango gara hemendik eta egiteko lanura hau askatzeko. Eta tropa hauek emango dugu general bat emateagatik. Osa, hau hemen, listo. Eta orain general hau ditu pila bat soldadu. Orain hauek eketorko dira ona eta kriston laguntza izango dute. Ez dira munduko hau dira ezten dizkiguten tropak, ez dira munduko berenak, baina ez daude txarto. Orduan, hemen tras la guerra
bidali. Vale, orain Belgikanen kontra ere gaude gudan. Atzen ditugu tropa hauek. Ingo diogu plana. Dela, onarte mugitzea. Eta egingo dugu. Vale, eta enbiatuko du, vale, 5 minutu goaz, ondo. Belgika sartzen aliatuetan. Eta gu joaten goaz hor jota fuego Belgika bere ganatzera. Gauza da Belgika eta Suiza bere ganatzea, pari, flankatzeko. Hau da, Alemania historian egin zuten bezala. Holanda eta Belgika konkistatu eta Ardenetatik flankeatu eta Parisera heldu. Hau da, Marino flankeatu, Marino posizioa dena flankeatu. Basikoki. Egitupen ja daude etxen ari dira tropak, ondo. Ondo dira, soldado Belgika kontrolado eta guzti. Portutxoak ditugu libre. Sartuko dugu murrizteko denbora hori. Hau konpontzen daude, ondo. Bueno, ondo, konpontza ondo dago beti. Konpontzen jondaria gauza, bestela txartu. Eta Belgika ziurazki nahiko horreza izango da, Libre ima, ikusten ari nahi zenbat nahiko deg. Eta gure, Eta ja gau pizkanaka Suitzan aurrera. Probatzen nabil, ea lortzen dudan nunbaiten lerroa apurtzea. Vale, eta hemen itxasontxak ez daude. Intercepción. Hortxe, vale, holan. Interceptar. Hortik, hau gaude. Vale, eta ez dakit hemen diteko dan. Adibidez. Hau eta hau. Erortzen dugun pizka bat kontrol hori. Belgika nahiko haren posiz. Zuten da, Nik ditako badotu bere. Ez dugu lortu ezta. Tropak sartzen. Ondo doa, Koska ondo doa. Luxemburgo. Luxemburgo bere garatuta du. Luxemburgo gurea da, bila. Zaki zarra zoia batzen nahi den horrean. Ondo doa Belgikaren kontuk. Hemenik ez izkatu egin behar dute, baina nahiko ondo doa. Orokorrean. Resistencia a la ocupación. Bilaretuko ditut adibidez. Eta horrengo datzen izena haue. Atera. Bai, tropa gero eta gehiago, gero eta hobeto. Bai. Hostia,
Italia dabi... bueno, Niza Frantzen, bai, Italia dabi ondo Frantziarekin, Kaine moten. Hau lortu behar dugu hemen agurtzea, hau. Nego utlopo haiekor. Nego utlopo haiekor. Fábrica. Espera, igual Berna. Bruselas berean ganatzeagatik. Claro, ganatu dugu ja Belgikaren kapitala, Eta hiru itxakarako Hortzeko mala urtea eta Vale Belgika zelan doa Belgika jostekotan dabi Automazioetaren burua Eta suitzea Suitza gogor izango da, Gogorra izango da suitza horregan atzea. Hortik asko zerezin horrezagoa da, ez dakit zergatik. Asko zerezin horrezagoa egiten zerregan atzea, eta mila guaz ondo. Jotan fuego. Zena aportu behar dugu nahi lerro hau, porque bestela Zato pongo da dana. Marginol lortzen dugu apurtzea ja da hostia. Ez dut uste lortuko dugu nire ez dut inoiz. Nire egin didate, nire apurtu date marginol bezkina guztietatik, baina nik ez dut inoiz lortu marginol apurtzea. Hau, lortzen dugun Balonia bere batzen badugu, Belgika bertan bere egingo du eta ja Frantzia Pariseraino sartu izango gara nahiko errestasuna handiz. Marinon dago dana hor gora bera. Otur vieja ja. Eta hain zuerazki Belgika kapitulatu dau. Eta orain honek herri beharko muga berria hemen horretarako mugitu behar da orain nik aurrera. Vengo de Amerikarrak eta honek hau Bueno, gutxenez Belgika jabe kapitulatu dago. Salió caucho. Caucho da zona. Eta zazpi. Zortzi, zei, hamasei, zortzi, hamasei, eta goz.
Eta Portugaleri eskatuko dugu bizkatxo bat. Bueno. Petrolioa, herritarrei. Eta tungsteno. Geratzen dira hor, frantsesak, hemendik esartzen ari dira besteak. Logika bertandera egin duela, ja. Gauza da orain, hemen lortu behar dugula lerroa jartzen. Geratzen dira resistentza fokola. Galdera hasi digute, ebakuntzak pizkatxo bat, nahiko. Batopak badakit ez dira mineko berenak, baina bueno. Beste bat gehiago, hemen behar dugula. Ezakit zenbat goazen, hogeita 6 minutu ba. Mendiko txiko dugu horreko saiaz, poizuen guztuko izatea, guztuko zen bozet bagi separazuen, zaindu, eta horren gartan launok, agur!